krisi ekonomiko bat bezala hasi zen. Ez gehaztu behar, berez bankun, subprime, asunto guztio, ba oso hoi izan zala estan da intzona, ez da? Baina baita ere hitz egiten da, krisi etiko bat, iruzurra, batzuk aprobetxau izan diela hortaz, bai, baina bidaurreko baten telebistan ikusten nun, eta esan zuen, zeinek dauki kulpa? Bankuk edo pertsonak? Bre, bankuk asko gaizkin dute, baina pertsonak ere gaizkin dute, jakinda, gauza askota ezin iritsita, hoi horren bila junda. Ez, nik usten dut, iruzur baten bukau deula pixka bat, bai, baina krisin hasiera garrantzitsua izan zen.